Bueno, nik uste dut kontseiluan gizarte eragilea daudela, hau azkenean gizarte eragileak eta instituzioak elkarrekin egiten ari diren praktika bat dela, eta iruditzen zait beste behin ikusi dela edo erakutsi dugula herri gogo indartsu bat dagoela. Baldintza makurretan ere herritarrak aktibatu egin direla, autu egin dutela. Alegia, iruditzen zait hori oso garrantzitsua dela, gogo hori islatu egin dela, bizitasun hori islatu egin dela, eta beraz, nik uste dut arrakastaz hitz egin behar dugula. Benetan, Euskaraldi hau nik izen bat edo adjektibo bat jarri beharko banio, arrakastatsua izango litzateke. Lortu dugulako hori, batetik, bere funtzioa den hizkuntza praktiketan eragitea, baina lortu dugu herritarrengan ilusioa sortzea, garai ilun hauetan, eta lortu dugu gure komunitatea bisualizatzea eta bisibilizatzea. Perfecto, ederto.